Proyecto. Bueno, jarraian komunikazio proiektuen bidezko lanaren hiru esperientziak aurkeztuko dizkizuegu. Lehenengo biak euskaraz eta hirugarrena ingelesez. Hirurak azaldu eta gero denbora izango dugu galderak egiteko. Beraz, zuzen pasatuko gara lehenengotik bigarrenera, bueno, lehenengo esperientzia aur hezkuntzan eta lehen hezkuntzako lehen zikloan zentratzen da. Nekane otsoa Arrankudiagako eskolatik dator. Lan proiektuak ondo baino beto ezagutzen ditu. Esperientzia handia dauka lan proiektuetan. Eta hiru eskola txikietako proiektu pedagogikoak koordinatzen ditu, bebai. Eskolako txikienak irakurtzen eta idazten proiektuen bidez izeneko esperientzia aurkeztuko digu. Nekane, nahi duzu nian. Ez dakit hau. Hora, nik inoten? Ez dinot, entzuteko. Egun ondan hori, entzuten duzu, ondo? Bai. Bueno, ba, egun ondan hori, aurkezpenean azaldu den bezala, ni Arrankudiagako eskolatik nator, eta igual aipatu beharra dago, Arrankudiagako eskola txiki bat dela, eta eskola txikia izatean, gela berean adinez berdinetako umeak ditugula. Beraz horrek ja ematen dio bebai anistasun puntu importante bat proiektuen lanketari edo orokorrean gelan egiten dugun lan osoari. Proiektuekin, bai esan beharra dago, proiektuekin lan egiten dugula guk maila eta etapa guztietan, bi urtetik hasita seigarren mailar arte, eta proiektu horrei gainera irakaslea prestatuta edo irakaslea pentsatuta izan beharrekoan umeak aukeratutako proiektuak izaten direla. Horrek orduan gure lanari olako kutsu berezi bat ere bai ematen diola. Aurkezpenean esan duten moduan, zera, Areatzako eskola, Zeberioko eskola eta gure eskolen, hiru eskolen arteko zera informazio berrikuntza proiektu bat daukagu. Eta hori da nik koordinatzen dudana. Beraz, orain aurkeztuko ditudan hainbat adibide, gure eskolakoak bakarrik izan beharrean, ba beste eskola bietakoak ere egon daitezke. Bueno, ni dauzkadan orain hiru ordu lauden labur hauetan, nire helburua bada zuei azaltzea edo zuei erakustea guk proiektuen bidez zelan gauzatzen dugun hizkuntza arloa, eta batez be adibide batzuk azalduko dizkizuet, baina adibide horreik beti oinarrituta daude proiektua garatzeko modu konkreto batean. Proiektua garatzeko printzipio edo oinarri horiek berdin-berdinak dira aurre hezkuntzan zein lehen hezkuntzan, berdin da guretzat ze adina izango duten umeek, proiektu baten garapena beti berdina izaten da. Orduan horrek ziurtatu egin dezakena da aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzako etapen artean koherentzia bat behintzat mantentzea eskola mailan. Orduan, hori erakutsi nahi dizuet eta espero dut lortzea. Horretarako aurre hezkuntzako eta lehen hezkuntzako lehenengo zikloko adibideak erabiliko ditut. Orduan, adibideetara pasau baino lehenago, niri bai gustatuko litzaidake orokor batean, zuei azaltzea zertan edo ze printzipiotan, ze oinarrietan oinarritzen gara proiektuetaz hitz egiten dugunean. Zer diren guretzat proiektuak, ez? Umeak, ikasleak eta bueno, pertsona guztiak, ez? Gure helburu bat da mundua ulertzea, bestea ulertzea, gure burua ulertzea, eta ulerkuntza azken finean errealitatea, ezagutzea, ulertzea, eta errealitate horretan azken finean gure burua kokatzeko eta gure eginkizun guztia kokatu ahal izateko.
Hori dana albideratzeko, guk jakinmin batzuk izaten ditugu, galderak izaten ditugu, gauzak jakin nahi ditugu, eta hor kuriositatea eta ikerkuntza martxan ipintzen dira. Ikasleek eskolan, ikasleak eskolan ere horrela kokatzen dira. Gauzak jakin nahi dituzte, galdera asko daukate, euren buruari egiten dizkiotenak eta bata besteari egiten dizkiotenak ere. Eta orduan, kuriositate hori edo asetzeko, mundua ezagutzeko kuriositate hori asetzeko, euren gogoak edo proiektuen bidez edo proiektuen envoltorioa edo emanez ba, eurekin garatu egiten ditugu. Proiektu hauen olako ezaugarri nagusienetariko batzuk onetxeek izan daitezke. Bata, kontestua, proiektuen bidez lan egiten dugunean, ziurtatu egiten duguna da, ikasleek egiten dituzten gauza guztia kontestu baten barruan egiten dituztela. Kontestu bat daukagunean, baita ere lortzen duguna da, ekintzak edo proposamenak edo jarduera guztiak, umeentzat funtzionalak izatea, zentzu bat izatea. Zertarako bat, umeak jakitea momenturo egiten duena zertarako egiten duen, eta ez bakarrik irakasleak esan duelako edo irakasleak planteatu diolako. Funtzionaltasun honetan, zer esanik ez, ezagutza ezberdinen artean sinergia batzuk ematen dira. Eta ezagutza guzti horien erlazioak edo sinergiak lagundu egingo digute guk ditugun jakinmin horreik asetzen edo guk ditugun galdera guzti horiek erantzuten. Guk ez dugu matematika egiten edo hizkuntza idatzia egiten edo ez dakit ezagutza ingurunearen ezagutza egiten. Ez, guk daukagu, beti daukagu helburu bat. Guk esaten dugu umeak, umeak eta irakasleak. Ez helburu pedagogikoak, baizik eta umeek daukaten helburu bat. Zerbait egin nahi dute, zerbait jakin nahi dute, nonbaitera heldu nahi dute. Eta horri, helburu horren lorpenean lagundu egingo digute ezagutza ezberdinak. Matematikak, hizkuntzak edo baterak izainek, ez? Orduan, hor dira, kontestu horretan kokatzen ditut nik testuak. Eta hori da, testuen inguruan egingo ditut nik urrengo azalpenak. Baina ikusi testuak hor kokatzen ditugula. Noski, guk gure gelak, gela guztiak bezala, polifonikoak dira. Honek zer esan nahi du, umeek proiektu horren barruan dituzten egon daitezkeen iritzi, hipotesi edo ikuspuntuak danak ezberdinak direla. Umeak ezberdin pentsatzen dute. Ez dago, oso gitxitan egon daitezke ideia bardinak edo kopiatuak. Umeak anitzak dira, ahots ezberdinak entzuten ditugu gelan. Eta orduan proiektuen bidez, ahots ezberdin guzti horiei tokia itxi egin behar diegu, balioa eman behar diegu, eta balio hori emanez onartu eta kontuan hartuko ditugu. Hor sortzen da, ba, gelako aniztasuna. Eta aniztasuna guretzat proiektuen barruan balore importante bat da. Proiektuko jarduera guztiak garatzeko orduan, importantea da gelako pertsona guztiak osotzen dugun komunitatea, ikasten ari den komunitatea. Eta komunitate horretan interakzioak, etengabeko interakzioak ematen dira. Interakzioak bai gure artean, interakzioak ikasleen artean, interakzioak ikasle eta irakasleen artean, baina baita ere interakzioak testoekin, eredu fisikoekin edo gelan agar daitezken edo zein aspektuekin. Komunitate horrek
eta interakzioaren bidez lortzen duguna da jenteak pertsonak entzutea, pertsonak itxaroten jakitea, pertsonak kontrastean egotea aritzea behin eta berriro, eta hor ekintza, elkarrekintza dialogiko bat eraikiz etengabe. Hau izango ditzateke hola oso azkar, oso azkar esan da, proiektu baten garapenak eukiko lituzken printzipio importante batzuk. Hor, esan dugu kokatzen dugula testua. Eta, bueno, izen buruari jarraituz, edo eskolako txikienak irakurtzen eta idazten proiektuen bidez, irakurtzeko eta idazteko guretzat unitaterik garrantzitsuena testua da. Testuak esaten dugunean da egin eta ulertu aldiren idazki mota guztiak. Horri dira guretzat testuak. Testuak ez da aukate zergaitik idatzizkoak izan behar, matematikoak ere izan daitezke, grafikoak, hau da, komunikatzeko funtzioa daukan edozer, guretzat testua da. Orduan, noski, funtziori garrantzitsuenetarikoa orduan testuarena komunikazioa da, komunikazioa da euren helburua. Komunikazio hori esparru edo arlo ezberdinetan. Alde batetik norberak pentsatzen duena azaltzeko. Orduan, hori guretzat importantea da, anistasun horri erantzuna eman ahal izateko bide bat hori da, bakoitzak pentsatzen duguna ezagutzea, eta horretarako ahoskoa barik aukera on bat da idatzizko testuak prestatzea. Baina testuak ere erabiltzen ditugu besteei azaltzeko guk pentsatzen duguna, guk dakiguna edo guk egin nahi duguna. Eta noski, alde batetik egongo litzateke igualeko izpena, baina baitere guk besteek zer pentsatzen duten edo dakiten edo ezagutzeko ere testuen interpretazioa erabiltzen dugu. Beraz, testuak berez zentzua dute ikasleentzat, eta gainera testuen ulermenean ezagutza ezberdinak martxan ipini beharko ditugu ulermena ziurtatu ahal izateko. Eta ezagutzak esaten ditudanean, ezagutza matematikoak izan daitezke edo hizkuntzazko ezagutzak ere. Testo bat ulertzea oso prozeso luzea izaten da, eta hor beharrezkoa izaten da batzutan irakurtzea, baina baita ere kalkulatzea, neurtzea edo matematikarekin dituzten zerikusia duten beste ezagutza batzuk erabiltzea. Testo bat gure ikasleek testoak eta idazten dituztenean, guk kontuan hartzen ditugu bi aldagai importanteak. Batak, idazleak esaten duena, azken finean guk testo bat esate ekoizten badugu da informazio bat emateko, zerbait esateko, eta orduan zer esaten dugun importantea izaten da, izango da, baina importantea da ere zelan esaten dugun. Oda, zelan antolatzen dugun testo hori guk azaldu nahi duguna esateko. Eta, bueno, intentzioa berez komunikatiboa izaten da beti, baina baita ere intentzio bereziren bat dagoenean zergaitik idazleak idatzi duena modu horretan eta ez bestera. Hori da guretzat ikasleekin testuak eta ikoizten ditugunean elemento importante batzuk. Testu ezberdinak erabiltzen ditugu, bai ahoskoak eta bai idatzizkoak. Idatziak direnean berdin da matematikoak zein hizkuntzazkoak, eta beti helburua izaten da irakurri edo interpretatu eta ekoiztu edo idatzi.
Testoen ekoizpen zein interpretazio, interpretazioan garrantzi handia hartzen du aniztasuna, gelan dagoen aniztasuna. Idazketa eta irakurketa jabetze prozesuan, prozesuaren genesia oso luzea da, ez da? Danak, batez be aurrezkuntzan, ez dakigu era alfabetizatu batean idazten, irakurtzeko orduan ez dakigu informazioa dekodifikatzen. Baina horrek ez du esan nahi, umeak txikiak izan arren, gai ez direnik izango testoak idazteko eta testoak interpretatzeko. Hor ikusiko ditugu ume bakoitzak zeran bere ezagutza mailaren arabera, testo ezberdinak ekoizteko eta interpretatzeko gai dela. Orduan, hau holan esan da, banoa proiektuen adibideak ipintzera. Proiektu bat garatu behar denean, egoera asko ematen dira testuak erabiltzeko. Batzutan, proiektua berak eskatzen dizu. Behar bat sortzen da proiektuan testo bat ekoizteko. Eta bestetan ikasleak berak senti dezake edo sentituko du testo bat ekoizteko beharra. Horrek dira guk aprobetxatuko ditugun edo erabiliko ditugun uneak. Ez hainbeste irakasleak proposatzea orain hau egingo dugu honetarako eta honetarako, baizik eta berak lanak eskatzen duen nari erantzunez testoak ekoizten. Begira, honeik orain aurkeztuko dizkizuedan zerak, adibideak, danak aurrezkuntzakoak dira. Esan dugu testoak gauza ezberdinetarako egongo direla, presentzia izango dutela gure geletan. Alde batetik idazteko. Testuak idazteko egingo ditugu. Hor daukaguz, begira, hemen daukazu ez planete edo barkatu astronauten proiektuan ibili zirenean ikasleak asko eta asko ikasi ondoren, irakurri ondoren, ikertu ondoren, astronauta eta planetak eta unibertsoari buruz informazio ugari zeukaten, ez? Eta orduan euren proposamen bat izan zen, ia zergaitik ez zuten hori dana liburu batean jasotzen eta horrek planetei buruzko liburu bat egiten. Eta hori ikusten duzue, liburu horretako horri ezberdinak. Aurrera goan ia denbora ondo nabilen eta kontatuko dizue zelan heldu ginen honetara. Baina, idazteko bebai beste testo mota batzuk egon daitezke, adibidez, proiektu berberean eta inauterietarako astronauta mozorroa egitea erabaki zutenean eta astronauten gauza mozorro hori egiteko elementu ezberdinak eskolara ekartzen hasi zirenean, zer zegoen, zer falta zen, edo, bai, zer zegoen eta zer falta zen jakiteko edo kontrola eramateko testo baten, testo eten baten beharra ikusi zen. Eta hor dago, umeek irakaslearekin batera egindako testoa. Idazteko beste goera bat, ere izan daiteke, beste proiektu baten buruhandiak eta erraldoian proiektu batean ikasleak buruhandiak eta erraldoiak egiten ibili ziren, herriko jaiak pasatu berria zeuden eta hori oso pilpilean zegoen gai bat zen, eta eurek ere buruhandiak eta erraldoiak egin nahi zituzten, baina ez egiten erraldoiak zelakoak ziren barrutik, eta orduan informazio hori behar zuten eurek euren erraldoia egin ahal izateko. Baina bazekiten herriko udaletxean erraldoi bat zegoela, eta ara joan da, eure behar zuten informazio guztia lortuko zutela. Erraldoia udaletxean ikusteko alkateari baimena eskatu behar zitzaion. Eta baimen hori
kasu honetan bai idatziz egiteko ba ohitura bat zegoen eta ordun bai ikusi zuten idatziz egitearen beharra. Hemen ikusten dituzue testo ezberdinak, Ume bakoitza bere eskutitza idatzi zion edo bere nota idatzi bere baimen eskaria idatzi zion alkateari eta hori ikusten duzue testo oso ezberdinak dirauela. Alde batetik itxuraz eta beste alde batetik edukian ere, Edukian hemen ikasle honek kontatzen du alkatea mesedes joango gara. Edo beste batek, alkatea, erraldoiak zelakoak diren erakutsi guri, zelan eginda dagoen, altxatu gona, zelangoa den barrutik ikusi eta zelangoa den barruko kapela ikusi ere. Edo beste ume batek dinuena, areatza eskola, hola alkatea, udaletxera joan algara ikusten erraldoiak, Amaia eta Xavier. Ikusten duzuenez, edukiaren aldetik antzekoak, baina era ezberdin batean idatzita daude, eta itxuraz ere oso ezberdinak dira. Batzuk oso luzeak dira, beste batzuk laburragoak, batzuk jarraian idatzita daude, baina beste batzuk zerrenda eran dirudi idatzita daudela, eta beste batzuk gai dira gainera sinadura ere ipintzeko testuaren amaieran. Hor, ikusten duzuen ez helburu berdinarekin, baina umeen aniztasuna hor presente dago egiteko era ezberdinetan. Idazteko ere, testo idatziak ere erabil daitezke kalkulatzeko. Esperimentuen proiektuan zebiltzaten umeak, esperimentuak egin nahi zituztelako. Eta esperimentuak egiteko, esperimento konkreto bat egiteko, bakarrik jakin behar zuten zenbat material erosi behar zan, edo zenbat material ekarri behar zan. Claro, esperimentua binaka egingo zuten. Eta orduan jakin behar izan zuten ia zenbat bikote egingo ziren gelan, etorren arabera behar zen materiala erosi. Hemen ikusten duzu ez, umeen produkzio ezberdinak, testo ezberdinak, kalkulo hori egin ahal izateko. Hemen ikusten duzu, bueno, umeak gelan dauden ume beste marrasten dituela, eta gero lotu egiten ditu, binaka, eta ba, gainean zenbaki bat ipintzen dio. Gauza bera hemen, binaka ipintzen ditu denak, eta gero badoa zenbakiak hemen goian ipintzen. Baina beste batek ez ditu behar marrazkiak, umeen izenak ja binaka jarrita, berak badaki, hemen bikote bat dago, hemen dago beste bikote bat, hemen beste bat, azkenean sei bikote behar egongo direla. Edo ume honek Sabinek esaten duenean ja, ez ditu behar ez marrazkiak, ez izenak ere ez, zenbakiak ipinita eurek 12 dira gelan, da 12 ipinita binaka batu eta ja jakin dezake berak zenbat bikote. Edo Izarok egiten duena ja ez ditu behar ez marrazkiak, ez izenak, ez zenbakiak, palitoak ipinita, beste dozein ikurri ipinita, bebai kalkulo hori egin daiteke. Idazteko beste modu bat izan daiteke registroak egitea. Proiektu berean, esperimentuen proiektuan, ume bati txiripaz, gauza ezberdinak nahaztuz, burbuilak lortu zituen, burbuilak egitea lortu zuen. Eta, klaro, danak harrituta gelditu ziren, mundu guztiak nahi zuen hori egin. Orduan, froga ezberdinak egiten hasi ziren. Baina, momentu batean, hainbeste froga egin ondoren ja ez ekiten ze material zeinekin nahastu zuten, nahastuta zeukaten, zeinek balio zuen, zeinek zen azketak balio zuen, zeinek ez. Eta orduan
bilatzen da edo agertzen dan beharra da hori erregistratzeko edo hori kontrolatzeko modu bat bilatu behar zutela. Eta hor ikusten duzu ez, umeak zelan doazen zerak egiten, nahasketak egiten eta apuntatzen, ez? Bikarbonatua eta azukrearekin ez, edo gatza eta kolore gorriarekin ez, baina bikarbonatua eta ospina nahaztuz ordun bai. Ikusten duzu bakoitzak bilatu duen modua. Eta azkenean irakasleak erakutsi egingo die eta beraiekin eraiki egingo du beste modu bat kulturak eta eurentzan nagusienak erabiltzen dituen beste modu batzuk eurek egindako zer hori, lan hori beste modu batera erregistratzeko, ez? Eta hor dago sarrera bikoitzeko taula. Umeek esaten zuten moduan, holan, arinago ikusten da. Beste modu honetan baino, horrelako marrazkiak eginez, horrelako taula eginez, arinago ikusten da. Orduan, hemen argi dago, egilearen intentzioa ja beste bat dela. Ez bakarrik gauza komunikatzea, baina baizik eta era arin batean ere informazioa interpretatzea. Idazteko esan dugu gure ideiak edo norgaren edo asaltzeko, besteei asaltzeko testoak ditugula. Kasu honetan irakaslearekin umeak hitz egiten irakaslea Gernikakoa zela, hori bazekiten, eta ia Gernikan non zegoen, eta Gernikatik eskolara heltzeko ia ze bide egiten zuen, eta horretaz, berbaz, umeekin, irakasleak ere esan zien, bale, nik kontatu dizue eta saldu dizue, nik zer egiten dudan edo zelan natorren Gernikatik ona, baina nik ez dakidana da zelan zatozten zuek edo nondik zatozten zuek zuen etxetik eskolara zatoztenean. Eta orduan, hori paper batean azalduko dizugu. Zu jakin dezazun, gu etxetik gatozenean ze bide egiten dugun. Eta hor daude euren ekoizpenak, ez? Azken finean, mapak eta eskemak egiteko modu bat da. Hemen ere aniztasuna handia da, marrazkiak erabiltzen dira, letrak ere erabiltzen dira, beti zera komunikazioa alik eta onena izan dadin, ez? Edo informazioa alik eta modu errezenean edo osoenean emoteko. Baina batzuntzat etxea ipintzearekin eta eskola ipintzearekin eta erdian bidea nahiko bada, beste batzuntzat eskola erdian dago, baina eta hemen bere etxea, baina justo eskolara heltzeko berak egun ezberdinetan bide ezberdinak erabiltzen ditu. Edo beste batzuk eskolara heldu baino lehenago, bai badoa adierazten bidean aurkitzen dituen toki importanteak. Errukine kalean etxe bat, edo... Importantea dabe bai zelan antolatzen duten espazioa. Eta beste ume honek, adibidez, eskolatik bere etxe edo, parkatu, bere etxetik eskolara joateko, zeharkatzen dituen kale ezberdinen izenak ipintzea berak importantea ikusi zuen, irakaslea jakin zezan, berak nondik zetorren, ez? Errukine kalea, Beko kalea, Dakizein kalea. Orduan, testoa hor importantea da, baina besteari esateko ni nor naizen edo nondik natorren. Baina, 10 minutu besterik ez gelditzen. Orduan, erregistro edo ikusten duzuenez, ez da bakarrik testo idatziak, hemen geometriak garrantzi handia dauka, eta baita ere bestetan ikusi dugunez matematika.
testuak idazteko, idatzi egingo ditugu, baina testuak importanteak dira ere irakurtzeko. Irakurtzeko, esaten dugunean, alde batetik guk behar dugun informazioa edo jakinmin bat asetzeko liburuetara joaten gara, bueno, liburua eta orain internetera joaten gara, eta haiek irakurriz gauzak jakin egiten dira. Baina beste gauza batzutarako ere balio du testuak irakurtzea. Eta da, adibidez, aurreko zera, irakaslearekin, irakasleari egin dioten galdera horretan ia non bizi zaren, zelan heltzen zara zu eskolara, eta guk azalduko dizugu ere zelan joango gare, zelan heltzen garen gu eskolara, momentu baten irakasleak planteatzen die badagoela eurek egin dituzten moduko planoak eta mapak, areatza berak ere badaukala plano bat, eta han jendeak plano hori ikusita jakin dezakela areatza zelangoa den eta nondik nora doazen bideak. Plano hori eskolan gelan agertzen da eta egiten da testo horren, ze hau testo bat da, testo geometriko bat, testo horren interpretazioa egingo dute umek. Eta hemen daude interpretazio ezberdinak. Ikusten duzue, hor dago areatza, baina ibaia eurentzat importantea da, lekuak euren kaleko kaleak edo areatzan dauden kale ezberdinak eta toki ezberdinak piztinak bilatu egiten dituzte, eta importanteena da, gauza importante bat eurentzat, euren etxea non dagoen, hemen dago Martzelen etxea. Orduan, testo horreik ere, testoa balio dute interpretatu egiten dira informazio gehiago jakiteko. Hemen ditugu, lehen esan dizuedan moduan, gauzak jakin nahi ditugunean, informazio gehiago jakin lortu nahi dugunean, testoetara ere joten dugu gauza gehiago jakiteko. El Hierroko Irland eman zen erupzio horretan, erupzioaren berria gelara heldu zen, eurentzat oso berri importantean bihurtu zen, baina eurek ez egiten sumendi baten funtzionamendua zelan zen, zer zan sumendi bat, zer gertatu alzan, euren galdera bazan, eta Arrankudiagan ere egon daiteke sumendi bat, sortu alda edo zein momentutan plazan sumendi bat, zer gertatzen da sumendiarekin, bazegoen jakinmin bat, baina baita ere bazegoen beldur bat, ez? Eta hor dut, hor daude liburuetara jotzen dute, eta hor dago eskema bat, sumendien eskema bat, eta eskema hori interpretatzeko beharra agertzen da. Edo ikusten duzuen ez hor liburuak begiratzen. Testuak ez bakarrik idatziak edo idazteko edo irakurtzeko, baitere gauzak azaltzeko, ahoskoak. Eta hor, umeak, ikusten dituzue, eurek egindako gauzak beste guztiei azaltzen. Nik egin dudan interpretazioa, mapari buruz, areatzako mapari buruz egin dudan interpretazioa beste guztiei azaldu egingo diet, komunikatu egingo diet. Planetei buruz ikasi duguna edo nik lortu dudan informazioa gero zuei ere kontatu egingo dizuegu, zuek ere jakin dezazuen nik zer ikasi dudan, edo proiektuaren amaieran familia guztiak gelara datozenean eta eskolako beste guztiak gelara datozenean eta guk kontatu egiten dugu gaiari buruz, proiektu horreri buruz egin dugun, ikasi dugun guztia edo izan ditugun arazo guztiak. Hau aurrezkuntzan, baina adibide arin batzuk erabiliko ditut esateko lehen hezkuntzan ere planteamientua berbera dala. Idatzi egingo dugu gure ideiak azaltzeko, hemen dago umeek noria bat egin nahi zuten, eta noria hori egiteko bakoitza bere ideiak zituen. Ideia horren azalpena testo batean bihurtu zen. Bakoitzak zelan pentsatzen zuen egin alzala noria. Noski, hemen ikusten duzue bakoitzak zeuzkan idea batzuk, ze material erabili, zelan antolatu, zelan kokatu, eta testo horreik ere daukaten beste ezaugarri bat da, zelan dauden antolatuta, zelan dauden idatzita. Ikusten duzue oso testu ezberdinak direla.
idatzi egingo dugu norian erabiltzeko arau bat noria erabiltzeko arau batzuk ipini behar ditugu, ze benetasko norietan ere arauak egoten dira, eta gureak egingo ditugu. Ume bako, orduan, zelan, ze arau pentsatzen duzu ezuek egon beharko liratekela norian montatzeko, hemen daude, umeek arauak ezberdinak ziren, alde batetik zer, ze arau zeuden, ikusi zen, ez? Eta agertzen ziren, ba, bueno, ba, animalirik ezin dala norian montatu, aurdun daudenak ere ezin zirela sartu, ezin dala kulunkatu, hori gitxi gora bera komuna edo hortik idea ezberdinak irten ziren. Baina gero testo antolatzeko orduan ere ikusten duzue oso testo ezberdinak daudela. Marrazkia batzutan importanteak dira, beste batzutan zerrenda era numeratuta ipintzea importantea da, beste batzutan dana jarraian idaztea beretzat importantea da, izenburua ere batzutan importantea da. Orduan, testo bat ekoizteak lan asko dauka atzetik. Irakurtzeko ere testo ezberdinak daude. Noria egiteko eta material ezberdina erosi zuenean irakasleak IKEA-n, edo Leroy Merlinen parkatu, tiket batekin etorri zen eskolara, gelara. Eta esan ziren, bueno, eta hau, niri hau dendan eman didate, ez dakit zer esan nahi duen, lagunduko didazue interpretatzen, eta hor tiket baten interpretazioa, testo modura ere egingo da. Noriari buruzko informazioa ematen duten kartel bat aurkitu zuten, lortu zuten, eta hor gauza asko ikasi zituzten munduko noriei buruz. Badaude letrak eta irakurri egin behar zen, eta gainera italianos, gira il mondo gira, italianos egoen, baina ez eukaten inungo arazorik hori ulertzeko, baina baita ere bat zeuden dato matematikoak noriaren ezaugarriei buruz informazioa ematen ziguna. Orduan, honei danak erabili matematika, erabili beharko zen kasu honetan, matematikako ezagutzak, testo horretan ematen diguten informazioa ulertu alizateko. Edo beste hau, egunkarian agertu zen informazio hau, otxoak Bizkaian, oso potentea zen berri hau informazioaren aldetik, gainera eurei gustatu zitzaien pilo bat, berria, eta orduan horren interpretazioa egitean ere ezagutza ezberdinak erabili behar zituzten. Uste dut amaitu dela denbora, beraz, 2 minutu. Azaldu beharko nizuen testo bat ekoizteko zelako prozedura eramaten dugun, baina, bueno, ez dakita, hola narin. Lehen esan dizuedan zera astronauten liburua egiteko, hau honek izango ziren, hasiera batean planetei buruz bakoitzak ikasi zuena edo zekiena eta liburu horretan agertu behar zena adierazteko ume bakoitzak idatzi zuen testoa. Ikusten duzuen ez testo oso ezberdinak dira, batzuk modu batean idatzi daude dana jarraian, beste batzuk zerrenda eran, batzuk marrazkia daukate, beste batzutan puntuak daude, eta gauza guzti horrek umeekin ikusi eta aztertu egiten dira. Danak ontzat ematen dira balio positibo bat emanez. Baina baita ere beste pausu bat izango litzateke editatuta dauden testoak aztertzea, esan guk modu honetan idatzi ditugu, baina liburuetan dauden testuak zelan daude idatzita. Idazle horreik zelan antolatu dute testua guk gero ulertu alizateko, eta hor planteatzen da nada editatuta dauden testuen azterketa bat egitea. Ikustea gauza bakoitzak testu horietan testo horietan ze struktura dagoen edo zelan dauden antolatuta.
eta horrek aurkitzen dituzte eure moduko tituluak, marrazkiak ere badaudela, eurenean moduan, zenbakiak ere badaudela, eta puntuak ere esaten dute, eta gainera ezaugarriak iladan ere badaude guk idatzi ditugun moduan. Beraz, honei danak agertu egin behar badira, benga ba, guazen orain guk hasieran idatzi ditugun testoetara, ba, hobekuntzak edo aldaketa edo berridazketa bat egiten. Eta azkenean, bueno, ba, kontuan hartuta ezaugarri guztia horiek, planeta bakoitzari buruzko aurreko testua hobetu egiten da modu honetan idatzita geldituta. Amaitu da, sentitzen dut ustakit argi nire helburu azkenean lortu dudan, baina bueno, eskerrak eman eta sentitzen dut agian galdera eta heltzen garenean ba, aukera egon daiteke. Mila esker.